Grabatzen ari garen unean gaueko 8:04 diren honetan, Iñaki Artolari, Jon Ander Peñari, Aitor Elordiren aurka jokatu gabe, Eri Jakari eta Peio Etxeberriari irabazi ostean, Jokin Altunak bere 7. txapela eskuratu zuen atzo profesionaletan Bilboko Bizkaia pilotalekuan, lauterdian laugarrena du eta Peio Etxeberriari 22 eta 9 irabazi ostean eskuratu zuen. Espero baino garaipen errazagoa eta erosoagoa eskuratu zuen amezketarrak, geroago datu horiek ere xeatuko ditugu, baina benetan gako nagusia sakean egon zen Jokin Altunaren aldetik. Parioak Altunaren alde zeuden, baina Peiorekiko errespetu guztiarekin, izan ere orain artean 3 aldiz irabazi zion Peio Etxeberriak Jokin Altunari lauterdian, baina finaletan amezketarrak esperientzia handia du, 13 final jokatu ditu profesionaletan, erraz esaten da, baina 13 final jokatu ditu, eta finaletako esperientzia hori nabaritu zitzaion atzo amezketarari. Ez zuen huts bakar bat ere egin, hasieratik amaierara oso norgehiagoka serioa jokatu zuen Altunak, eta Peio Etxeberria aldiz bere mailatik oso baju ikusi genuen, hasieratik erabat lotuta, eta norgehiagoka hasiera izan zen gako nagusia, eta esan dugun bezala sakearekin min ikeragarria egin zion Jokin Altunak. Ikeragarria, orain artean Peio Etxeberria esan genezake txapelketako errestatzaile onenetakoa izan dela. Ezkurdiaren sakei bikainera erantzun zien Bilboko Deportibo pilotalekuan, Peñaren sakei ere, azkenean beste guztiek ere asko sakatzen dute, baina bi horiek azpimarragarriak dira, bai Ezkurdia eta bai Peña, eta nola erantzuten zien euren sakei ikeragarria zen, baina atzo Jokin Altunaren aurka hasieratik ikusi genuen besoa luzatzea ere kosta egiten zitzaiola Peiori. Urduri zegoen, normala da, lehenengo finala, maila nagusian, eta, ez ziren gauzak berak nahi bezala irten. Hortikan aurrera jada etzen inongo kolorerik izan, tanto piloteatuak izan ziren, baina Altunak berean oso serio jarraitu zuen, Peiori oinetara jokatuaz, Peiok nola eramaten zituen pilotak, baina gero erasora pasatzen zen une urri horietan, gero amaitzea eta tantoari jarraipena ematea kostatu egiten zitzaion, eta horrela Jokin Altunari irabaztea oso zaila ezinezkoa da, eta gainera aipatu dugun bezala Jokin Altunak ez zuen pilotakada bat ere huts egin. Tanto ikusgarriak esateko moduan Altunak oso gutxi egin zituen, Peiok esango genuke tanto ikusgarriagoak egin zituela, baina ikusgarritasunarekin bakarrik ez da 22 iristen, eta Altunak atzo beste behin ere demostratu zuen bera dela gaur egungo pilotari onena. Egia da, aurkariak ez zuela bere mailarik onena eman, bere mailatik urrun egon zela, baina kontuan hartu behar da Peiok ere tanto onak egin zituela eta Altunak tanto ikusgarririk egin gabe ere, alere partida aurrera atera zuen. Altunarentzat gehiena, 89,89 esango dugu ona izan zela, beti noski final bat irabazten duzunean ia dena da ona, baina hor sorbalda horrek berriz ere komeriak eman zizkion, eta Peiok 20 eta 9 eta 20koa ipini zuenean Jokin Altunak hormaren aurka sorbaldarekin jo, eta min hartu zuen berriz ere bagenekien, arazoekin zebilela azken hilabete hauetan, sorbalda horrekin berak ere esan zuen opari bat, bere buruari egindako opari bat bezala hartuko zuela final hau, eta badirudi urrengo astean binakako txapelketari ekiteko ez dela izango, hori ziur, baina Bizpahiru jardunalditan gainera badirudi ez duela jokatuko amezketako aztiak. Horixe beraz, Jokin Altunarentzako atzoko albisterik negatiboena. Eta esan dugun bezala, jada binakako txapelketa hastear da,
lauterdiko amaitu da, binakakoa datorren astean hasiko da, bihar izango da aurkezpena eta noski bikoteen analisiak eta pronostikoak hementxe, kirolunean izango dituzue. Bitartean, ongi izan, agur!